Bueno, oraingo bideoan ikusiko dugu nola txertatu irudi bat gure blogeko sarrera batean. Horretarako lehenbizi lehen behar dugu. Edo arkatzean edo sarrera berria botoian sakatu. Bueno, lehen arkatzean egin dugu, orain hemen egingo dugu ikusteko toki berdinera goazela. Hemen izenburua, adibidez, nire argazkiak. Hemen nahi badugu, testu zerbait idatzi, hemen uzten dizkizuen nire argazkiak. Eta ondoren, hemen goian bilatu behar dugu argazki txiki bat, dela hau. Hor gainean jarriko era, eta jartzen digu insertar imagen. Orduan, egin behar duguna da, hor klikatu, eta orain aukerak emango dizkigu. Aukera dugu, igotzeko, ordenagailutik. Ordenagailuan ditugun argazkiak. Blogean bertan ditugun argazkiak. Pikasako albunean ditugun argazkiak, telefonan ditugun argazkiak, kamera web batean ditugunak, edo bestela URL. Hau da, web horri batetik. Orduan, kasu honetan, nik subir sakatuko dut, eta hemen elegir artxibos, nik ordenagailutik ateako ditut. Orduan hemen, topatzen dugun argazkiren bat. Nire gelakoen argazkin bat, topatzen badugu. Nire karpeta. Hemen ez daukat. Pikasako albumetik, nik adibidez. Hau, imaginatu. Orduan ikusi duzu egin dudana. Sakatu dugu lehenbizi hemen, gero Pikasatik aukeratu dut argazkia, eta hemen mandiot añadir las imágenes seleccionadas. Berriz ez diot emango, zelen sakatu dut. Orduan, hemen daukago. Hemen klik eginez, aukera dugu txikitzeko, handitzeko, extra grande baita ere, baina, normalean kalitate galtzen du, niritze gehiagi gustatzen. Nik tamaina ertaina. Eta gero, aldugu zentratu, eskubitara, ezkerretara, añadir leyenda, hor aukera pila ematen dizkigu. Eta hori da dena, gero esagaztu etiketa jartzea, kasu honetan argazkia, adibidez, edo argazkiak, listo sagatzen dugu, eta publikar. Eta horrela, lortzen dugu, gure sarrera, blog sakatzen dugu, jakiteko nola geldituko zaigun. Eta horrela izango litzateke.